zure zapatak lotu eta zure urdinak orrazte. Denbora pasatzen da baina beti udazken. Beti zuk zaindu nauzu baina orain ninabil zure zaintzan. Bizitzak lehenago bezala oroitu zaitzan. Zara zu nor naiz ni galdetzen dit nahastuta goizero 60 urtetan elkarrekin esnatu eta gero. Aur gazte heldu eta zahar gazte heldu eta auskalo zenbat urterekin heikiko den gaur. Gurpildun aulkia bultzatzen laua ere ez alda malda. Bizitza horrela luzatzea bizitza alda. Nor zara zu, nor naiz ni galdetzen dit nahastuta goizero 60 urtetan elkarrekin esnatu eta gero. Nor zara zu, nor naiz ni galdetzen dit nahastuta goizero 60 urtetan elkarrekin esnatu eta gero. Gozamena da goizeko ordu hauetan, musika hain eder eta lasaiaz disfrutatzeko aukera izatea. Zuekin izan da Iker Lauroba taldeko gidaria eta azken boladan be bakarlari lanetan dabilena. Donostiarra da bera izatez, baina berak dioen bezala saharaui euskalduna. Eta oin entzun berri dozuen abesti hau gainera, Alzheimer gaixoei eta euren senitartekoei eskinitakoa da. Orduan eskerrik asko Iker. Eta beste barik ongi etorri. Gaur hemen elkartu gara Euspoten, euskarazko sormena eta publizitateko lehiaketaren 6. edizioa aurkeztera. Eta hemen nire albuan dituzue lehiaketako sustatzaileak diren ordezkariak, erakundetako ordezkariak. Nire albuan Mikel Irizar, Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasunerako zuzendaria, Unai Elkoro, Aretxabaletako alkatia, Edurne Balzategi, Arizmendi ikastolako komunikazio arduraduna, eta Goio Arana, Mondragon Unibertsitateko komunikazio kampuseko ordezkaria. Eta ni neu Arantzazu Lagunilla Arteman komunikazioko zuzendaritza. Berezia da gaurko ekitaldia eta
zuek be berezi sentiaraztea nahi dugu. Gela honetan be elkartu zarie, integrazioan alde, esparru ezberdinetan lanian diardu zuen elkartetako hainbat ordezkari. Zehazki ez nago oso ziur zeintzuk heldu zarien, baina badakigu gaur etortekoak zinetela Afagi, Emaus, Banaiz Bagara Kultura Elkartia, Jatorkin, Krisaliz, Egam, hainbat eta hainbat elkartetako ordezkari. Eskerrik asko zuei be goizeko ordu hauetan ona etortziarren. Eta ekitaldia hasiera emuteko, jakin oindala 6 urte abiatu gauela Euspot izeneko lehiaketa hau bide luzia eiteko asmoz, eta urtero gai baten bueltan errotzen dugu lehiaketia. Eta aurtengo edizioko gaia gizarte orori eta guri dagokigun gai batekin dago erlazionatu da aniztasunaren gaiarekin. Aniztasunean oinarritutako elkarri bizitza da gizarteak daukien galio garrantzitsu bat edo eduki beharko leukienak behintzat. Pluralak garelako bai jatorriz, bai etniaz, bai kulturari dagokionean, sinismen edo erlijioari dagokionean, generoari begira, ez dakit, sexu aniztasunari dagokionean. Orduan, danetatik gaude ezberdinak gara guztiok. Eta gai honi, gai hau aukeratzeko garaian, Gipuzkoako Foru Aldundiak bere apustu irmoa jarri zauen aurtengo Euspoteko gaia berdintasunaren bueltan planteatzeko. Mikel, segatik gai hau eta ze helburu uste dozu lortuko dugula Euspoten aniztasunaren gaia lantzerakoan? Egunon guztioi lehenengo, utziazu esaten Gipuzkoako Foru Aldundiarentzat Euspot oso ekimen kutxuna dela. Uztartzen dituelako ikusentzunezkoak, gazteak, sorkuntza eta noski hori dana euskeratik egiten duelako. Aldundiak gai hortan ekimen berezi bat dauka etorkizunarekin zenbaitan, asko jokatzen duelako euskararen biziberritze prozesuak ikusentzunezkoen esparruan, eta hor irabazi beharra daulako eta estrategia garaileetan iruditzen zait olako ekimenak oso garrantzitsua dira. Eta aurten bereziki, pozgarria izan da gainera, Arizmendi Arrobiarekin lotzea, Euspotia koskortzen ari diren sortzaileak gainera Arrobiaren elikadura ere jasotzen dutelako. Beraz, zorionak Euspotia 6 urte eta gure aldetik behintzat animo. Aniztasunaren esparruari eman diogu garrantzia urten, uste hor ere asko jokatzen dugula, danok, mundua gerota hibridoagoa izango da, gerota gehiago nahastuko gara munduan, eta horren aurrean sortu daitezke edo beldurrerako joerak, edo hori aberastasun aukera ikusteko plantamentuak. Aniztasuna aukera izugarri bada danok aberasteko. Aniztasuna kudeatu inbar da, aniztasuna kudeatzerakoan ikasten da beste errespetatzen, eta bestearenetik eta gure artean bizikidetzarako arau berriak sortzen eta elkar trukean ikasten da. Hori da, gizarte baten garapenerako ezinbesteko elementu bat. Isolatuta dauden gizarteak azkenean bere baitan ito bezala egiten dira. Eta nahasten diren gizarteak aberastu egiten dira eta garatu egiten dira. Aniztasunak asuntan, hizkuntzaren ikuspegitik, berdintasunarekin lotu behar da, aukera berdintasunarekin, aniztasun batzuk izan daitezke, ez palima dira kudeatzen neurri berdintzaleekin izan daitezke aniztasunak ere, nolait hizkuntzaldetik diglosikoak edo kalterakoak, guri interesan zaigu berdintasunera bidean urratsak egitea, orekak, errespetuak, bizikidetza garatzea eta zentzu hortan aniztasuna ondo kudeatzea da, daukagun erronka, baina aldi berean aukera politenetako bat. Eskerrik asko, Mikel.
maiatzaren 11an banatuko dira sari nagusiak Aretxabaletako ekitaldi baten, Aretxabaletan egingo dugun ekitaldian, eta Aretxabaletako udalak Euspoten sorreratik babestu egin jau lehiaketa hau. Unai, zuek, Atxabaletako alkate bezala, Aretxabaleta herri euskalduna da. Benetan, euskararen aldeko ekimen hauek izaten dute dagokien garrantzia, bizibilizazioa, zuek ze alkate bezala eta Aretxabaletako gorengo ordezkari bezala, zer iritzi daukazu? Bizibilizazioa, igestik aurrera hori eskartuko gainera. Foru Aldundian babesakin, azkenean edapen handiagoa lortzen da, eta erresagoa egiten da jende gehiago heltzea. Guretzat bintzen, azkenean 6. edizioa, baina ekimen berri bada. Euskara munduan beti mugitzen ekitaldi berdina, txuak egiten jun baino, zerbait berritzailea esan, sektore konkretu bati, gaina unibertsitatea, fakultatea jarrita eta azkenean uztartzen ditu aspektu desberdin batzuk, eta gaurko egunetara gehiago hurbiltzen den, ero bintzen modernotxuagoa den ekitaldi bat. Eta horrenkin batera esango jendia heltzeko gaur egun ez da denborak aldatzen doiaz, igual helduentzen da ez gara helduko, baina gaztietan da heltzeko samurragoa da edapen horien mutia, eta ekimen hauek aproposa pentsetako, eta babesten jarraituko. Bestalde hori, aniztasuna, niretzat aurtengo gaia asko guztau jat, berdintasuna behin da berriz zaitatu duzu, baina igual azkenengo urteetan berdintasuna gai konkretu batzutara mugatu da, ero holan jasatzen dugu, holan entzuterakoan holan bururatzeako, eta aniztasuna azkenean zerbait zabalagoa da, eta dano hartzen gauna, eta haber zelako lanak aurkeztizko. Egisa da, gaztiak Euspotekin oso harreman zuzena eukidabiela, eta 18 urtetik berakoek sari berezi bat eukitzen dabe Euspoten. Igazko edizioan 13 lan jaso genituen, gaztetxoen ero gazteen 13 lan jaso genituen, eta aurten Arizmendi ikastolak lehiaketakin bat egiten dau, naiz eta Euspot gazte guztia izabalduta dagoen lehiaketia, eta aurtengo gazteen saria izango da BH Clip saria, izen berezi bat dauka BH Clip saria, eta Edurne, eskertuko notzuke zuek Arizmendi ikastolatik olako ekimenetan, ero antzeko ekimenetan ibili izan zari oinarte, orain Euspotekin bat egin dozue, eta zelan lantzen dozue zuek gaztiekin ikusentzunezko alorreko estilo hauetako lehiaketak, eta lanketa honetan, sormenaren kontu honetan, zegatik da garrantzitsua, ez da, gaztiekin lan horretan aritzia? Bale, egunon, danoi, eskerrik asko gonbidapenagatik, eta ez bakarrik ona gonbidapena Euspoten parte hartzeko aurrerantzian. Apur bat kokatzeko, zergatik Euspoten BH Clip saria bete-betien oso ondo etortze jakulako, ikusten dugulako kokatuta lehiaketa honetan. Oindala 9 urte, Arizmendi ikastolan, bigarren hezkuntzan, sortu gauen bigarren hezkuntza diseinu berri bat ingauen, eta landu izan asko gurasoekin, irakasleekin, eta pentsau gauen ikasleekin lantzeko eta ondo egongo zala, olako lehiaketa bat, bideo lehiaketa bat martxan jartzia. Eta gure harridurarako, 9 urtien horregonda arrakasta handitza eukitzagoelako. Orduen, gure helburua izan da bikoitza, nagusiki sorkuntza maiakua, ikusentzunezko baliabidea tarteko, eta bestalde batetik, hausnarketarako bidea izan beti jarri izan dugu gaztiakin lotutako gairen bat, hausnarketarako, eta, apur bat iritzi kritiko eta ikuspegi anitz hori bultzatu nahi xan, orduan, ikusten dugu, alden esan duten moduen, bete-betien primeran etortza jakula
lehiaketa honetan parte hartzia, eta bastakit, eta gero, gaiak izen diolakoak igez adibidez, zer da zuretza konfiantza landu gauen ikasliekin, ero garai baten kontsumo katia bebai, izen die beti gizartia eraldatzeko geixak ero. Eta aurten oso ondotortze jaku anistasunak aberastu egiten gaitu lan hori, eta oso gogotzu gauz hori ikasliekin lantzeko. Eta ez dakit, hori, eta gero, esan guren hauen, ikastolan, ez dakit, kokatzen mailan zuendako, Leiz Baiaran dauen ikastola bada, aritment ikastola, 3 herritan, Aretzale eta Askoriatza eta Arrasaten, eta azken aldian, konfiantzaren pedagogiaren inguruan ari gara lanien, eta horietariko ardaz batero, norbera errepikazina eta bakarra da, oso lotuta ikusten dugu gaiarekin. Eta ez dakit, beste zeo esan diot. Kurrikulunien sartuta daukagula adibidez, igez hasi ginen proiektu bidezko irakaskuntza sartzen gure 2. hezkuntzako etapan, eta landu gauen behatze klip astea eratuz, ikaslien artien, da oso ondo joan zan, emaitzako onak izen ziren, da posi gauz. Eta aurten, posa gondiokan. Aurten 6. edizioa da, urtetik urtera gai ezberdin batekin lotzen dugu lehiaketia. Mondragon Unibertsitatea be hasieratik ekimen honen sustatzailea eta babeslia be izan da. Igaz publikoak, 2000 bototik gora jaso gauen sarian lanik onenak saritzeko, ezta? Aukeratzeko. Aurten, apirilan 26an bukatzen da lanak entregatzeko epia, eta aurreko urtiekin egin izan dugun bezala, aurten be 2.250 euro banatuko ditugu saritan, 4 saritan. Sari nagusia, publikoaren saria, Mondragon Unibertsitateko ikasleen saria, eta gero BH Clip saria izango dela 18 urtetik azpikoen berakoen saria. Goio, azaldu mesedez zelan hartu dezaketen parte lehiaketan, eta gero, igual azaldu baita, nik uste dut garrantzitsua, epaimaiak zer dan baloratzen dauena spot irabazlia aukeratzeko. Ekin, egun on guztioi, mila esker etortzea gaitik. Parte hartzia Euspoten oso erresa da, oso irekia dago, jente guztien dago irekia, Arantzazuk aipatutako sailetan banatzen die sariak, eta oso erresa da. Dana jasota dago, onena da, bertara joatia, lehiaketaren webgunera joatia, euspot.eus, eta bertan daude oinarriak. Baina, labur esan da, jasoten ditugu 20 eta 30 segundu arteko iragarkiak. Egileak, banaka erotaldeka, egin behar dute gaiarekin lotutako espota, eta gehitu, euren ikusentzunezko horri, gehitu lelo bat. Eta aurten errestu egin dugu, eta parte hartzeko egin behar dan gauza bakarra, bete fitxa bat gu jakiteko nortzu dien ero nordan egilea, eta hori bialdu antolatzaileei webgunean, euspot.eusen dagoen oinarri eta helbidera bialdu, eta horra gehitu YouTubek onartzen duen formatuan egindako URL-a. Igo YouTubera eta URL hori biali antolatzaile. Eta oso erresa da. Oso erresa da. Eta gero, bigarren galdera, zehartzen dan kuntuan, lanak euki behar du, lotura handia, erabatekua gaiarekin, eta zelabait persuaditu egin behar du, ez da hizkuntza publizituarioa erabiltzea, oso maila desberdinetako lana jasoten dire, batzu dira animazioa, beste batzu dira historia laburtxoa, beste batzuk dira soinuarekin landutako lanak, ero gaina ikusiko ditugu batzuk, ez da?
Txikiak, ez oso osorik ez. Bale, beste batzuk abestitxo bat egiten dute, espota animatze abesti propio bat, eta bueno, epaimaikide gabiltzainok baloratzen duguna da hori, ez da ondo lotzia gaiarekin zelabait persuatzailea izetea iragarki hori, eta, bueno, ezaugarri teknikoak betetzia jakina, eta gero, bueno, alik eta onduen eginda egotea. Kontuan hartuta, zail desberdina daudela, ez da, badaiela batzu, 18 urte arteko gaztetxoen BH Klip aurtengo izenekin, baka horri maila badaukate, gero goraukoak gure ikasleak unibertsitateko ikusentzuneko ikasleak beste maila badaukate, eta gero, toki guztietatik jasotzen dien lanak, ez da. Eta hori zeten da buruat ondo lotu gaiarekin, eta apur bat gu persuaditu benetan anistasunak aberasten gaituela. Hori sinisten dugu, eta horregatik jartzen du gaia, baina hartzaile benetan ikusi behar du benetan aberasgarria dela anistasuna, eta ez traba bat, ero arazo bat, ez da. Eta hori da kontuen hartuko duguna. Bai, hori, printzipioz bukaera aldera iritsi gara oin, Iker Laurobak abestuko duzku beste abesti pare bat okeraz baldin manau Saharauien aldekoa ero bada. Bideotxoa be ikusiko dugu, aurtengo Euspot edizioko esan digun sarrera ero promozio bideoa, hor tarte txiki tarte txiki batzuk be ikusiko ditugu, baina jakin goiok esan duen bezala euspot.eus webunean informazio guztia dago, daude loturak igazko edizioetako bideo ero spot guztiak ikusteko, eta esan baitza bukaeran eskertuko genizuekela etorri zareten ordezkari, elkarte ezberdinetako ordezkariak eta geurera hurbiltzia familia argazki bat ateratzeko, ze aurten gaia garrantzitsua da, berdintasunaren aldeko aldarrikapena egiteko aukera emango digu Euspotek, eta orduan zuen guztion be laguntza beharko genuke, Euspot gure ekimen hau alik eta gehien eratzeko, alik eta pertsona gehienera iristeko, lan ugari jasotzeko, eta azkenean helburua hori da, ezta? Aurtengo gaiari ia edapena ematen diogun, eta berdintasunaren aldeko eta aniztasunaren aldeko iragarki ederrak ikusteko aukera daukagun. Librea diela. Hori da. Iragarki dana, zuten da. Bai. Iragarki dana librea diela. Gero, erabili daitezke, elkartiak erabili daitezke bere komoduen lan hori guztiak guk egiten dugu zabaltzeko, eta hau mezu zabaltzeko, eta hori ez da. Hori importantea da. Zer komentatzeko horik daukozuen, besterik ez, ikusiko dugu bideoa, mesedez, eta gero Ikerrekin bukatuko dugu, eta baixe, eskerrik asko etortziarren. Txiki bat jaio zai,
ondo jaio da pixuz, Espainia artean daukat orain, erortzeko izuz baina horren zain, gereziak jaten dituzu, munduarekin haserre bazaude, eta azken aldia maian, zure zurra soilik daude. Itzak bi beso zuri ditu, bi harridura ikur txiki txiki, bi oin dauzka bi begi txitxita, musu forman Espainiak erne. Itzak nire antza hartu du, zure antza pixka bat balu bentzat, zenbat gerezi eutsi ditzake, gerezi ondo bate, dena ondo joango da, dena konponduko da, baina hitzonek Espainietan koska egin zidan, bart berriz eta ezin du. Atera ezazu ardo bat, bidaia urdin hartakoa, behatzek dardarik ez egiteko, asmatu omen zuten tabakoa, tanta bat geratu zaizu, lehen irribarra zenuen lekuan, gerezi markatxo bat duzu, eta esku bat eskuan, ez zaidazu musurik eman, lo premia daukan nire hitzak, tabakoak utzi egin nauta, arnas pixka bat falta zait, jan lasai gerezia, mundua zain dago ez mila esker, ez naiz bat ere goze, lehen esan dizu, afalduta nator. Afalduta nator. Afalduta nator. Eskerrik asko. Eta azken honekin, abesti honek Sahara izena du. Abesti honi esker, Sahara huien kanpamentuak ezagutzeko aukera izan nuen, lehiaketa bat irabazi nuen, eta saria izan zen bertara joatea 6 egunez. Eta orduz geroztik lotura berezi bat dut beraiekin, eta zin egin nion nire bertako familiari, aldudan gehienetan abesti hau joko dudala, eskata saltzeko beraien egoera eta jakin dezaten bakarrik ez daudela. Horregatik Sahara. Zure azala, bandera bat bezala, ikaratzen dut laztantzeko gure arteko aduanak pasa ala, begiak zabaltzean berriz ere ukabilak itxita diardut joka, lotxak altxatako arresionen kontra.
kendu, zioten kanpamendu, honen ausentzietan desegin zara, duna baten gixara. Are asko aberri bat dauka, are asko gorputz bat soilik naiz, ikusezin nahi nauen mundu honen azken muturretik begira idazu. Pausu zainduak zein begi alduak, checkpointak aduanak mugak soldaduak, urtu itzazu. Sahara area da, Sahara haizea da, Sahara gaztea da, Sahara gaztea da. Konkista baten itzala daramaten, begio jantzita zabiltza maitatzen uste, ez dutenen artean. Entzun zaidazu, herri bat bai daukat esateko, entzun zaidazu. Sahara biogara, Sahara dena da, Sahara kondena bat, Sahara amets bat, zure azala, Sahara. Mi esker. Eskerrik asko etortziarren, eskertuko nitzueke ona hurbiltzen bazarete familia argazkia ateratzeko, bai, aurtengo Euspoteko kartelarekin eta irudiarekin, eta babixe. Eskerrik asko, etortziarren. Hemen aurrian jarriko dugu, bai. A ber. Atzeko aurreratu,
aurreratu.